santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Errukirakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin ezagun otoitu. Jainko jauna, zuri beti errukitzea eta barkatzea duzu. Mundu ondatik zugan aritu duzu, Esteban zure serbitzailearentzat otoitz egiten dizugu. Zugan itxarketa sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera, eta emaiozu betiko zuriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi berita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostolua Filipotarrei. Zer dio, guk zeruan dugu gure herri, eta itxaro handik itxaroten dugu zabatzailea, Jesucristo gure Jona. Berak garatuko du gure gorputz ez ere ezan, bere gorputz aintzatsuaren antzeko eginez, gauza guztiak menperatzeko duen indarrez. Jaunak esan. Eskerrak zuri, jauna. Evangelioaren bidez, Jesus nolako bazen ezagutzeko aukera dugu. Eta nola bizi zen, ze eginkizunak egiten zituen, ze nolako jokaera izaten zuen Jesusek. Eta bere ezaugarrien artean, evangelioetan agertzen zaigu, Jesus oso jende artekoa zela. Uste dugu, bere apostoluekin, otordu ezberdinetan, lagunekin, bazkarik edo afarik, jende artean egoten zen, bidean denekin hitz eginez, kasu eginez, ibiltzen zen Jesus. Jende artekoa zen. Beste momentu batzuetan, baita ere, bakardadea bilatzen zuen, otoitzerako, hausnarketarako, meditaziorako, eta erakutsi zigun bi errealitate horiek behar ditugula. Jakin behar ditugula, batzutan bakarrik
baino gure barnean sartuta bizi gabe, baizik eta besteekin gure bizitza konpartitzea, lagunak edukitzea, kalean jendeakin egotea, gauza ona mesedegarria eta ederra dela. Hola erakutsi zigun Jesusen eta guretzako kristauentzako bera da gure eredua, bera da gure ejemplua. Gaurkoan Esteban despeditzea tokatu zaigu. Hemen Areson naiz eta Legorretan jaio, gaztetan honea etorri zen, bebituta da, hemen bizitu da urte askoan. Nik esango duke, hemengo eredu ezinbestekoa zena Esteban. Bai Sastinen, orain azkeneko zean batez ere soziedadeno larrean hortxe egoten zen. Berekin, batak saludatuz, ezberdinak bere horrekin jator askotan tokatu zait, berarekin nola egotea puntu batzuk esan, beti jator, beti oso jator, eta atxonetan zan bere purua errez, pelikularen bat ikusiz, bakerotako pelikula, oitako bat, telebisioan, altu jarrita zean, gintzuk egotak, hortxe egoten zen Esteban. Eta, pentsatu behar daukagu ze importantea den presentzia, ezagutzea eta kasu egitea batzuk beste hori. Gure bizitza horretan gabiltzan bitartean eta herrietan askozaz ere modu sakonakoan bizi daitekeela hori. Hiria hunditan, hiria aldo egitetan, inor ez du inor ezagutzen. Ez da, edikizio berean bizi direnak ere ez dut kasik elkar ezagutzen. Guk herritan denok elkar ezagutzen dugu. Eta kalean topo egitea, edo sozietatean, edo tabernan kasu egin bi kontu esan, saludatu umore honean oso gauza ederra. Eta nik esan duke, hoi dela pixkat, Jesusen baita ere jokaera modu, berak ere modu hortan, batekin topo egin, da zer gozta, kontu batzuk esan, akaso broma txikile bat eta dena, eta hoxe da Jesusek erakutsi dira. Eta asko balio duena. Esteban bezalako pertsonak utxunean uste dute. Beti hori egoten zen. Orain, guate berako dio, faltako da Esteban. Eta gogoan izango dugu. Baina, aztu gabe, gure fedeak esaten diguna. Gure hildakoak ez direla suntsitzen edo desagertzen. Gure hildakoekiko harremana aldatu egiten da. Horregatik beste modu batera ere, guk gogoan izan dezakegu eta bere alde erregitu dezakegu. Hortarako elkartu bera gaurkoan hemen, berari despedida egitera esker honez eta Jakoiko onari konfiantzaz bere alde eskatzen. Eskatuz goiko zeruan ardezala. Jakinik, gure Jakoikoa errokutsua eta onarela. Horregatik, hori da gure itxaropen, gure esperantza, gure Jakoikoak hartuko duela goiko zeru hartan. Eta eskatzen dugu Estebani, handik, goitik, zerutik, gure alde egin bezala.
bitartez. Amen. Jaiko guztizona, Esteban zure zerbitzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu opari hau. Eta auspez eskatzen zure semea salbatzaile itortu duenak epaile errukitsuak ezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Hora bihotza Jauna dauzkagu. eskerrak jakoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen online eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jagoiko guztidun beti eko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hil ez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizi eman du, gu guztiok betiko zurezat bizi gaitezen. Horregatik, hainun taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu zera bai jauna,
eta santutasun guztiaren iturri. Santu erizkizu bada, hogeita hauen zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman ziren esanez. Artzazue eta jan guztio kontatik. Hau, nire gorputza da zuentzat emango dena. Afalokoa berri karizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman ziren esanez. Artzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat nekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire hori garri. Hau da sinismenaren misterioa. Zure semearen erioza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzko, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin genizala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen izan izan. Eramazu maitasun osora, Arkizu eta Santorekin, Lorenzio Gozenarekin, eta ez izan guztekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean, joan diren gure senideak, Esteban, eta gure hildako guztiak, haritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren, guztio betiko bezitza erintxe dezagun, hangoikoaren Ama Maria Doazuarekin, haren sena Jose Santuarekin, Apostolu santuekin, San Miguelekin eta gizaldi guztietan zure arizkide izan diren santuekin. Haikin batean gore ez da itzagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuria eta jakoikoan guztigun horri, Espiritu Santuarekin batera, osteta haitza guztia, izaldi guztieta. Sanfaniak agindu eta erakutxiari jarraituz, bilduzabe
Zuk esan ala apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, eman jozu elizaren bakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea dizuei eta zure espirituaren. Eman jozu bakea ekan. Bakea zure. Angoikoaren bidotza, Zukentzen duzununduko pekatua, erruki jauna. Angoikoaren bidotza, zukentzen duzununduko pekatua, erruki jauna. Angoikoaren bidotza, zukentzen duzununduko pekatua, emai duzun bakea. Una hemen Jakoikoaren bidotza hona munduko pekatua kentzituena, zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jauna, ni nahi zinoztu nire zean sartzeko, baina zertzuak eta zertzuak.
gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen dugun ezkero, eta ez guten taldia eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Ireki ezaiozu jauna, Esteban gure anaiari argi eta pakedez gure etxea. Beroen alde ospatu bai dugu Pasko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, bedeka zaitzatela jaiko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean.